Arratsaldeon Lezamatik, gaurkoan Bilbao Athletic eta Tudelano izango ditugu nor baino nor. Tudelanok ez du garaipenik lortu bigarren fase honetan, eta gaur hila labisiko partia dute Nacho Martinen mutilek. Bilbao Athletic aldiz la planian galtzetik dator, eta gaurkoan sentsazio onak berreskuratu beharko ditu Joseba Etxeberriaren taldeak. Horretarako Elgoibarkoak honako 11 hau zelairatuko du. Atean, Ander Hiru, lauko lerroan Imanol Jaso Paredes eta Rincón Diputaria. Euskarri lanetan Victor eta Prados, aurreko lerroan Serrano Diarra eta Nico Williams, eta aurreri lanetan Juen Urain jarriko du Elgoibarkoak. Aulkian kanpo Kortazar, Bernaola, Kabo Bake, Arberas eta Luis Bilbao Gaztea izango ditu Joseba Etxeberriak. Tudelanori dagokionez, Nacho Martinezek otaino izango du batean, lauko lerroan Sito Meseguer, La Laguna eta Delgado, Euskarri lanetan Luso eta Gualda, Eskerregala Samanesentzat izango da, Eskuina Angel Sánchezentzat, eta aurrerari lanetan bi gizon, Rodrigo eta Suárez. Aulkian Jonander Felipe, Orbegozo, Gasama, Yasin, Rudi Roch eta Iban Martínez izango ditu Nacho Martinek. Estan dugu gaurkoan debutaria izango den gazte bat daukala Joseba Etxeberriak. 11koan gaurkoan Rincón Lumbreasek egingo du debuta Bilbao Athletikekin. Juveniletik igotako gaztea da gaurkoan, hasieran behintzat minutuak izango ditu Bilbao Athletikekin. Partida garrantzitsua gaurkoan Lezaman, Bilbao Athletikek porrota jaso zuen iragan asteburuan Kalahorraren kontrako partidan ez zituen sentsazio onak utzi Lezamako taldeak. Gaurkoan sentsazio on horiek berreskuratu beharko dituzte, bi partia baino ez dira geratzen playoffetarako. Eta azkenean sentsazio honekin iritsi beharra dago partida garrantzitsu horietara. Tudelano bere partetik esan dugu ez duela partidarik irabazi bigarren fase honetan, hala ere bizirik dira oraindik ere Nacho Martin mutilak laugarren posturako lehia horretan. Kalahorra izango dute aurkarik, gauzak oso zail dauzkate laugarren postua eskuratzeko, hala ere oraindik borrokan daude. Gaurkoan hil alabiziko partida dokate eurek laugarren postua eskuratzeko. Kalahorrak partida bat behintzat ez luke irabazi behar, eta eurek bi partidak irabazi beharko lituzkete. Beraz, gaurkoan ez da bezala hil alabiziko partida Lezamatik. Hortxe dituzue talde bietako kapitainak, eta esan beharra dago baja ugari gaurkoan ere Bilbao Athleticen lerroetan. Normalean titular izandako jokalari asko armaian daude, lesioak tarteko Agirrezabala eta Núñez deialditik kanpora geldatu dira. Luengo ere ez da arituko gaurko partidan, eta azken orduan ere jakin dugu Juan Artola deialditik kanpora geratu egin dela. Esan dugu Kalahorren ere arazoak izan zituela deialdia osatzeko Joseba Etxeberriak. Gaurkoan Gaztebi deialdian bata titular lanetan eskuinegal horretatik, bestea momentu zaulkian Luis Bilbao. Ikus dezakezuenez, 22 protagonistak dagoeneko berdegunean kokaturik ditugu, eta ez dezagun epaile jauna ahaztu. Gaurkoan Aragoitik dator Alberto Lou Baiano jauna gidatuko du gaurko partida. Arratsaldeko 5 izateko minutu bat falta denean, protagonistak epailea txistua noiz joko zain dira. Partida hasteko segundo gutxi geratzen zaizkigu jaun Andreok. Esan dugu gaurkoan partida oso garrantzitsua duela Bilbao Athleticek. Esan dugu baita playoffetarako bi partida baino ez direla geratzen, eta esan beharra dago Lezaman denboraldi honetan jokatzen den azken partida dela honako hau. Partida bikainak ikusi ditugu Lezamako kirol instalazioetan, datorren denboraldira arte itxaron beharko dugu. Beraz, gozatu gaurko 80 minutu hauetaz. Bien bitartean epaiak txistua jo berri duenean partida abian da Lezamatik. Lehen baloia betza Bilbao Athleticen aldekoa izango da. Nico Williams baloiakin presioan indartxusito, baloia berreskuratu
Tudelanok zelai erdian, sitokatzera jokatu presioan Nico Williams, abila da oso Nico Williams, aurrean Saman ez dauka, indartsu joan da eskerregaleko jokalaria ikusti genuen lehenengo partidan, zeinen jokalari gogorra den eta Kontu Suarez area barruan sartu baita. Rodrigo aurrean, Antxon Jaso aurrean dauka, zer egiten duen amaika jokalariak, ongi orain Antxon Jaso baloia berreskuratu dute zuri-gorriek. Barrutik Victor San Bartolome, Juainen laguntza zeukan, azkenan atzera jokatu Niko Serranorekin, baloia mantxo helduko zaio Otaño atezainari. Harin irten dira zuri-gorriak kontraso saiakera horretan, nahiko ongi moldatu dira Nacho Martiren mutilak defentsa lanetan. Esan dugu lehen partidan Bilbao Athleticek 1-4 irabazi ziola Tudelan hori, emaitzak ematen du partida erresa izan zela, ez den halakorik izan. Bilbao Athleticek gogotik sufritu zuen Tudelano garaitzeko, beraz gaurkoan ezingo dira erlaxatu Joseba Etxeberriaren mutilak. Tudelano benetan aurkari oso gogorra baita, estadistikak ez doakioz bat ere alde Nacho Martinen taldeari. Lezama bizitatu duten azken 4 partietan porrotak jaso baitituzte. Elkarren aurkako azken 10 partidetan Bilbao Athleticek 8 irabazi ditu eta Tudelanok 2 baino ez, baina azkenean gaurkoan partida berri bat da eta zelaian erakutsi behar da estadistikaek papelean diotena. Erasoan jarraitzen dut Tudelanok, Sitok eskerrera jokatu Samanesekin, lehen ukituan jokatu du Samanesek Lusorekin, Samanes eskerraldean, Rincon gaztea dauka horrean, ongi moldatu da Rincon defentsa lanetan, beste korner bat izango du orain honetan eskerraldetik Tudelanok. Suarez jaurtitzaile lanetara, Tudelanoko 6 jokalari area barruan, ea nola moldatzen diren zuri-gorria defentsa lanetan. Nico Williams salbu gainontzeko guztiak defentsa lanetan, motzean jokatu dute orain, Suarezek Rodrigorekin jokatu du, Suarezek oraingoen bai, erdiratu egin du, bigarren zutoinera, baloia Meseger gutxigati baina ez da heldu errematera. Lehen aukera izan du 3. minutuan Tudelanok. Estrategia jokaldia eskerraldetik jaurtitako korner horretan, bigarren zutoinean Meseger zioan errematera. Ongi moztu dio bidea Imanolek, ez da heldu atzelaria. Kontuz orain, Bilbao Athleticari baita erasoan, erdiraketa Nico Williamsek ez du ongi jo baloi hori, baloia berreskuratu du Tudelanok, biziazi da Joseba Etxeberriaren taldea. Toke gutxitan erasoak sortzen, gare honain ematen du patxada gehiagorekin, landuko dutela erasoko jokaldi hau. Imanol, horrean Rodrigo dauka, atzera jokatu du Imanolek, Ander Hiru atepean. Eskuinean Aitor Paredesekin jokatu du, gaurkoan berriz ere, 11 bueltan da Aitor Paredes. Eskuinean Rincon gaztea aurkitu du, ongi egin du barrurantz. Biarra aurkitu du, bakarrik Euskarriaz, jokaren ekimena eskeraldera aldatu du Imanolentzat, bakarrik da Gallartakoa buru altxadu. Zer egiten duen Imanolek, erdiraketa, errematea Juen Urainek, behartua egin du errematea Bilbao Athleticeko aurrelariak, alare, errestasun handiarekin erasoko jokaldiak lantzen, Joseba Etxeberriaren taldea hortxe duzue errepikapena. Buruz egin du errematea Bilbao Athleticeko 9 zenbakiak, ezin izan dio berak nahi zuen norabidea eman buruz egindako erremate horri. Prados baloiarekin egin du Naparrak, ez du argi ikusi, arrisko hartu du, bikain utzi du atzean Tudelanoko jokalaria. Barrutik Niko Serrano aurkitu du, atzera jokatu da honek Imanolekin, gaurkoan berriz ere ezkerregalean Aitor Paredes, zelai erdiko marra gaindituko du atzelariak. Gora altxadu Paredesek, arrisko hartuz, kontuz baloia galdu baitu kontrasoan irteteko aukera du orain Tudelanok, Rodrigo eskuinaldetik, pasea sakonean eskerralderantz. Kontuz Angel Sánchezekin buru altxadu jaurtik eta Tiarraren gorputzean jo du Tudelanoko jokalariaren ahaleginak, baloia dagoeneko zuri-gorriek berreskuratu dute.
Aitor Paredes ez du ongi egin pase hori. Presioan Nico Williams, baloia berreskuratu dute Nacho Martinen mutilek, Samanes. Barrutik jokatu nahi zuen Angel Sánchezekin. Arriskua urrundu dute zurigorriek. Alex Walda. Kien parean Samanesen kontrola bakarrik zegoen, argi entzun da. Pasea atzera Lalagunarentzat, presioan Nico Serrano. Abantaia guztia dauka atzelariak. Buru altxadu ez du argi guzti norekin jokatu, Otañorekin jokatu du, honek eskuin alderantz. Delgado aurkitu du bakarrik. Kontrolean ongi atzelaria, barrutik Luso aurkitu du. Honek atzean Meseguer. Presioan Victor San Bartolome. Epaiaren ustetan ez dago faltarik, abantaia mandu Aragoibarrak. Jokoan ekimen orain ezker alderantz, kontuz Angel Sánchezekin. Marrasainak banderatxoa altxadu, jokoz kanpoko posizioan zegoen Angel Sánchez. Epaia orain Victor San Bartolomeri. Lasaitasun eske begira norarte joan den Delgado eskuinegaleko atzelaria. Epaiari protestaka. Epaiak momentura arte behintzat partida kontrolpean dauka. Hortxe duzue Aragoiarra, Alberto Lou Baiano jauna. Lasaitasun eske, luze jokatu duenean Anderriruk, baloi horren bila Victor San Bartolome, lusek hartu dio gain. Jokatu du eskerrera Samanesekin. Iria dauka aurretik, Angel Sánchez, ongi itxuli da defentsa lanetara. Nico Williams. Atzean sartu eta orain Joseba Etxeberriaren taldea. Rincon presioan. Lasaitasunez baloia mugitzen orain Nacho Martinen taldea. Baloia sakonean kontuz. Bakarrik sartu baita. Eskuinegaletik Angel Sánchez bizkarra harrapatu dio. Antxon Jasori oso behartua egin du. Errematea iruditan duzuen gizon horrek. Beste aukera bat Tudelanoren alde hortxe duzue, bizkarra hartu azion Ahoizkoari Antxon Jasori, ala moduz egin du errematea. 8 minuturen buruan Tudelanok daukan bigarren aukera. Beste bainere Victor eta Luso nor baino nor, oraingoan Bilbao Atletikeko erdilaria gailendu da. Kontrolean ongi Nico Serrano, Juenekin jokatu du, baloia babestuz Juen urain, eskerrean Nico Serrano arkitu du. Imanolen laguntza zeuka Nico Serrano, indartxu sartu da Delgado. Baloia berreskuratu du Nacho Martinen taldeak. Egitan duzue Nico Serrano. Aurrekoan, aulkian geratu zen Kalahorraren aurkako partidak, gaurkoan berriz ere hasieratik jarri du Elgoibarko jarrak. Oso bakarrik atzera jokatu du Lalagunarekin. Ongi presioan Juen urain. Delanoren aldeko alboko sake izango da. Laguntza Villa Delgado. Rodrigorekin jokatu du, ongi aurkitu du honek Luso. Falta adierazi du epaileak, urrean minartuta Luso, txorkatila ukitzen, beste behin ere protestan Tudelanoko jokalariak. Eztan dugu Illa labiziko partia zutela Nacho Martinen mutilek, eta hori hasieratik oso argi geratu da. Suarez eta Samanes jaurtik eta lanetan. Aurreko estrategia jokaldian ez dira ondo moldatu Joseba Etxeberriaren mutilek. Ea, honetan nola moldatzen diren. Eskuin besoa gora Samanesek. Gainetik pasada estrategia jokaldia. Suarezek jarri du baloia, Juen urain. Iritsi da baloi hori mostera, bere burukadaz baloia kanpora bidali du. Beste korner bat izango du alde Tudelanok. Partidako lehen 10 minutuak betetzear gaudenean. Momentura arte utzean gara Lezamatik. Suarez beste behin ere jaurtitzaile lanetan. Tudelanoko 6 jokalari motzean jokatu du. Beste behin ere Suarez baloiarekin. Paseatzea Alex Waldarentzat, buru altxadu jaurtik eta
Yusuf Diarraren gorputzean jo du Alex Waldaren saiakera horrek, beste korner bat izango du Tudelanok. Hortxe duzue, Euskarria, ez du birritan pentsatu, oso urrutitik egin du ahalegina. Berriz ere, motzean atera duenean Tudelanok, Orpos jokatu orain Suarezek, eskerretik erdirak eta Rinkonek, arrisko aurrundu nahi zuen Bilbao Atletikek, Alex Waldaren jaurtik eta erantzun bikaina eman dio Ander Iruk, eta kontuz penaltia adirazi baitu epaile jaunak. Hortxe duzue, Beñat Pradosen harridura aurpegia, epaileak ez du inolako dudarik izan. Jokaldia gertatu eta bere ala txistua ora eraman du. Hortxe duzue, Aitor Paredes epailearen erabakia ezin sinesturik, aragoiarrak ez du inolako dudaizpinik egin. Ea errepikapena ikusterik dugun. Hortxe, Joseba Etxeberria bere atezainari animoak emanez. Ander Iru ATP-an gelditu bikaina egitetik dator aurreko jokaldian, jaurtitzaile lanetan Suarez. Txistua joko du epaileak, keinoekin du Suarezek, eta aurrelariak ez du parkatu. 12. minutuan Tudelano markagailuan aurreratu da Lezaman. Hortxe duzue, errepikapena Suarezek erabat engainatu du Ander Iru, eta bere taldea aurretik jarri du markagailuan. Epaileak ez du dudarik izan, penaltia adirazteko orduan. Orain, pauso bat aurrera eman beharko du Joseba Etxeberriaren taldeak. Gauzak zail jarri baiztaizkio. Aitor Paredes baloiarekin, ea nola konpontzen dira nahi Bilbao Atletikeko jokalariak, ea minik egiten ote dien kolonek. Nico Williams baloiarekin eskuina galean, atzera jokatu du Rinkonekin, ongi aurkitu du Juen Urain, erdirak eta saiakera Williamsek, Juan Rinkon gaztea doka, ongi iritsi da atzelaria, atzera jokatu du Beñat Pradosekin. Aitor Paredes, buru altxa du atzelariak, Beñat Pradosekin jokatu du motzean, zelai erdian bakarrik Yusuf Diarra, ongi apurtu ditu lerroak Euskarriak, jokoaren ekimena eskerralderan aldatu du. Bertan da Gallartakoa, Imanol García Albeniz, pasea atzera Viktorrentzat, sakonean nahi zuen pasea Imanolek, ongi moztu du erasoko jokaldi hori Tudelanoko defentsak. Kontrolean orain Antxon Jaso, hori ukitzen azkena Sánchez izan da. Dagoeneko baloia jokoan da Lezaman. Gira nola eman duen atxera pausua Tudelanok, aurretik dira markagailuan. Orain argibidea erresa da defentsa lanetan sendo aritzea eta bezain azkar kontrasoa bideratzea. Ez da iritsi Imanol pase horretara, esarik gabe Delgado baloia eskuinegalean jokoan jartzeko. Hartu dio Imanolek Rodrigori, falta adirazi diote orain Gallartakoari. Esarik gabe orain Tudelanoko jokalariak. Ze jokatu du Lusok, Lusukitu du Sánchezek baloi hori, Alamoduz egin du kontrola Samanesek. Zuri-gorrien aldeko albokosak izango da Rinkonek jarriko du baloia jokoan. Viktorrekin jokatu du, buruzukitu Viktorri baloia. Segarrik gaina hartu dio Viktor San Bartolomeri. Zelai erdian presioan Tudelano, baloia berreskuratu dute Rodrigo, Delgadoren laguntza doka, berak darama baloia. Niko Serrano defentsa lanetara bueltatu da, ez du asmatu izkin egiterako orduan Delgadok. Baloia berreskuratu du etxeko taldeak. Metroak aurrera bidali ditu orain Nacho Martinen taldeak. Serranorekin jokatu du Imanolek, arrisko hartu du Niko Serrano, kalare falta adirazi dute. Baloiak zuri-gorrien aldekoa izaten jarraituko du.
Laguntza behar du orain Antxon Jasok, ez daki norekin jokatu. Naparrak presioan oso altu orain Tudelanokoak, barrutik jokatu Niko Serranoekin, ongi irten dira presio egoera horretatik Joseba Etxeberriaren mutilak. Hartuta baina iritsi da Rincon, pasea sakonean, Niko Williamsentzat, ongi gurutzatu da Sito Williamsen saiakera oztopatzeko. Azkenean falta adirazi diote eskuinen galeko jokalariari, protagonista ere izan da aste honetan Niko Williams, lehen taldearekin debuta egin baitzuen Valladoliden aurkako parte horretan. Ez zituzten 3 puntuak eskuratu Marcelinoren mutilek, hala ere polita izan zen Niko Williamsentzat debuta egitea lehen taldearekin, Inaraiarekin lortzea, jokatzea lortu zuen. Pasea sakonean Williamsentzat berarentzat, ongi gutxatu Sito. Paseatzera Otañorentzat, ongi moldatu da. Atesaina pasea ez baitzen, bat ere erresa. Baloia berreskuratu du Joseba Etxeberriaren taldeak. Presioan Alex Gualda, baloia babestu nahian Beñat Prados, arrisku hartzen ari Naparra, azkenean atzera jokatu du Irurentzat, oso jokatu du Gorrekoak. Kontrolean ez du asmatu Niko Serranok, baloia berreskuratu du Tudelanok, Rodrigo Keño egin du. Eskerrara jokatu du Samanesekin, burua altxadu eskerregaleko jokalariak jaurtik eta baloi hori esker zutonetik kanpora galdu da. Kurnirra izango du alde Tudelanok. Hortxe duzue jaurtik eta egin duen jokalaria Samanes. Ematen du hasieran behintzat Tudelano gustrago ari dela berdegunean. Jakin badakigu Bilbao Atletikek oso gutxi behar duela golak egiteko, eta Tudelanok hori sufritu egin zuen bigarren faseko partida horretan. Zumezen jaurtik eta berriz ere bigarren zutoinera. Hala moduz urrundu du arriskoa Bilbao Atletikek, kontrasoa bideratu nahian Niko Serrano bere burua lurrera botata, baloia kanpora bidali du Alex Gualdaik, aurkien paretik Rincon gazteak jarriko du baloia jokoan. Atzera jokatu du Aitor Paredesekin. Inolako presiorik gabe Bilbao Atletikeko erdiko atzelariak. Barruantz egin du Imanolek. Aitor Paredes, buru altxadu atzelariak. Pradosekin jokatu, begira non dagoen Beñat Prados. Zenbat metro egiten dituen atzerantz, baloia garbiago ateratzeko asmoarekin. Presioan orain Niko Serrano, kontuz baloia berreskuratu baitu Juen Urainek area barruan. Niko Serranoren erdirak eta ez du ongi jo baloia. Niko Serranok zuzenean Otañoren eskuetara joan da erdirak eta hori, eta begira orain egalez aldatu baitira Niko biak. Orain eskerretik ari da Niko Williams, eskuinetik Niko Serrano. Orain ekipena eskuin alderan zaldatu orain Tudelanok, kontrolan ongi Delgado, pixkalderandu iritsi da Niko Williams. Atzetik Lagunak jokatuko du, Meseger bakarrik, presiora irten zaio Victor San Bartolome. Beste kapitalainarekin jokatu du, pasea sakonean Sánchezentzat, abantaila guztia Anderriruk dauka, Igorrekoak ez du arriskurik hartu nahi izan, baloia zuzenean kanpora bidali du. Ari zegoen irudietan duzuen Anderriru, sakonean izandako pase hori ona zen, ere atezaina oso ongi gokatua zegoen. Beñat Prados, aurkari zinguraturik, izan da ataka horretatik ongi irten Beñat Prados, kontuz orain, jaurtik eta berri bat Alex Gualdak, beste erantzunon bat Anderriruren partetik. Iztira, zurigorriak asmatzen ari, atzetik baloia ateratzeko orduan, arriskuak hartzen ari dira, eta baloia oso toki arriskutzetan galtzen ari dira. Tudelanok ateraltzeko metro gutxi bien faltan berreskuratzen du baloia, eta ez dute birritan pentsatzen jaurtiketak egiterako orduan. Geldikako jokaldean aukera izango duena Bilbao Atletik izango da. Hortxe duzue Victor San Bartolomeri eginiko falta.
Jaurtitzaien lanetara Niko biak. Atzean jokatu dute Nico Williams. Atzera jokatu du Niko Serranorekin. Aurkari simulatuta Niko Serrano Imanolekin jokatu du ongitik edakan biak alabiak. Erdirak eta Serrano Esteritxi lehen zutoinera Juen Urain, alare erasoan jarraituko du etxeko taldeak. Delgado eta Niko Serrano nor baino nor, atzera jokatu beharko du Niko Serranok. Alboko sakia izango du alde Joseba Etxeberriaren taldeak. Motzean jokatu nahi izan dute falta hori. Ongi kokaturik egon dira Tudelanoko jokalariak. Niko Serrano jokoaren ekimena eskuinaldean zaldatu, Rincon aurkitu du bertan. Erasora doa gaztea, Saman ez du aurrean, ongi irten da ataka horretatik, erdiraketa. Victor San Bartolome. Zijoan, errematera arriskua urrundu dute Tudelanoko defentsek. Yusuf Diarra, Rinconekin jokatu du, beste bain ere Yusuf Diarra. Ongi babestu du baloia Euskarriak, atzera jokatu behar izan du Aitor Paredesekin. Tudelanoko talde guztia berez zelaian sartun da. Erasoan Joseba Etxeberriaren taldea. Eskerrean Imanol. Presioan Rodrigo, barruan segindu Imanolek. Jokatu behar izan du Yusuf Diarrarekin. Ez egiten duen Euskarriak. Beñat Prados aurkitu du, presioan Sito. Rincon. Ongi Rincon eta Victor San Bartolome erdirak eta gazteak. Ongi gokatu zegoen La Laguna kapitaina, ala ere erasoan jarraituko du Bilbao Atletikek. Ari hartzean Nico Williams, seinen ongi irten da ataka horretatik Williams. Aldaratzea Imanolentzat buru altxadu Gaiartakoak erdirak eta arrisko urrundu du La Lagunak beste bain ere. Aldaratze luzea Beñat Pradosentzat. Ala moduz moldatu da orain Tudelanoko defentsa. Rincon erasora. Indartxu irten da gaztea. Begira orain borrokalari lekuz arriskutsuan berreskuratu du baloia. Juen Urain ez da ongi moldatu aurkariari iskin egiterako orduan, baina ongi Bilbao Atletik minutu hauetan aurrera pauso eman du Joseba Etxeberriaren taldeak. Alare ez dute jaurtiketarik egitea lortu, hori falta zaio Joseba Etxeberriaren taldeari. Ongi inguratzen dira ari hartze horretara, oraindik ere ez dute Otaño atezaina probatu. Taldekideak bildu dituenean Ignacio Otañok uste jokatuko du Tudelanoko atezainak. Alas egin du baloia Lezamako zelura. Bakarrik buru zukitu du baloi hori Yusuf Diarrak. Baita Victor San Bartolome, baloi horrek ez dauka jaberik. Zela erdia luso izan da, biena atzera jokatu Sitorekin. Presioan Nico Williams beste bain ere eskuine galera bueltatu da. Zentzuak jarri nahian luso, ongi irten da ataka horretatik. Erdilaria, abantaia guzti orain La Lagunarentzat, Meseger. Barrutik jokatu nahi zuen Suarezekin, baloia berreskuratu du Nico Williamsek. Ari hartzean Juen Urain, burua altxadu, motzean jokatu nahi zuen Nico Williamsekin, falta adirazi diote Durangarrari, amorru keinua Juen Urainen aurpegian. Behar bada jaurtitzeko aukera zuen, hortxe duzue, pentsatu egin du. Motzean jokatu nahi izan du Nico Williamsekin. Ordurako ongi kokatua zegoen Tudelanoko defentsa. Baina orain gustorago ikusten dugu Bilbao Atletik berdegunean. Indartxu orain Aitor Paredes, baloi horrek Samanesen sabelean jo du, kolpe haundi hartu du eskergaleko jokalariak. Alare ez du minkeinurik egin, berdegunean jarraitzen du inolako arazorik gabe. Yusuf Diarra motzean jokatu du Rinconekin, irten da ataka horretatik gaztea. Barrutik jokatu du Nico Williamsekin, zeinen ongi Nico Williams jokoaren ekimena eskeralderantz aldatu nahi izan du Williams anaietan txikienak. Bere saiakera luzeia izan da ez da baloi horretara iritsi Nico Serrano. Alare, keinu tekniko bikaina erakutsi digu beste bain ere Nico Williamsek. Delgado presarik gabe, Delgadorekin jokatu, baina hartu di orain indartxu Imanolek. Baloia oso saskar berreskuratu du Joseba Etxeberriaren taldeak. Paredes, presioan orain Tudelano, zeinen ongi irten dena Aitor Paredes ataka horretatik Rinconekin jokatu. Bere posizioa berreskuratzeko orduan
Sánchezek falta egin dio gazteari. Ez dute partida zoratzerik nahi. Nacho Martinen mutilek hortxe duzue. Falta argia izan da. Tudelanok Bilbao Athleticeko jokalariren batek lerroak apurtzen dituenean falta egiten du inolako dudarik egin gabe. Ez dute atzean espasorik utzi nahi. Nahiago dute partida eten, taldea berriz ere ongi antolatu eta defentsa lanetan jarraitu. Txon Jaso ia zeinen atzean da den orain Tudelano guztia. Txon Jaso lerroak apurtu nahi, horpoz jokatu Joen Urainek Niko Serranoekin jaurtik eta partida berdin egin du Bilbao Athleticek 26. minutuan. Zeinen jokaldi polita antolatu duten Joseba Etxeberriaren mutilek ez daio aurkaririk irten Antxon Jasori aurrerantz egin du naparrak hortxe duzue, pasean barrutik Joen Urain aurkitu du, Durangarrak horpoz pasa dio baloia Niko Serranori eta honek ez du parkatu Otañoren aurrean merezi zuen gola Joseba Etxeberriaren taldeak 26. minutuan berdinketa jarri du gizon horrek. Niko Serranok 26. minutuan Lezamatik Bilbao Athleticek bat, Tudelanok bat, hortxe duzue Joseba Etxeberria posez gainezka. Merezi zuen bere taldeak gola, partidaren ekimena eramaten ari da talde zurigorria, horra hor emaitza. Estrategia aldatu beharko du orain Tudelanok. 3 puntuak nahi behar baititu Nacho Martinen taldeak. Luze jokatuko du Lalagunak. Baloiaren bila Sánchez buruz ukitu du baloia. Delgadoren bila, bere burukada luzeia izan da. Baloia berriz ere zurigorria izango da. Minutuek aurrera egin ala. Berdegunean bere tokia aurkitu dute Joseba Etxeberriaren mutilek. Geroz eta gustorago ikusten ari ginen talde zurigorria. Atzera egin du Tudelanok, metroak eman dizkio Joseba Etxeberriaren taldeari eta hori normalean ez da ideia ona izaten. Erasoan ari da Nico Williams, zelako errestasunez joan del Nico Williams, beste aurkari bat atzean utzi du, aria barruan da erdiraketa eta oso ongi gurutzatu da orain Delgado Joen Urainek bigarrena zuenean. Zer nolako jokaldia egin duen Nico Williamsek. Zeinen errez utzi dituen atzean hainbat eta hainbat jokalari irtetzen zitzaizkionak. Atzean usten zituen, gerora Delgado gurutzatu eginda Joen Urain ateko lerroan zegoenean. Kontuz erasoan jarraitzen baitu Bilbao Athleticek. Ez du asmatu orain pasean Niko Serranok, presioan jarraituko du Imanol García de Albenizek, gorakada orain Bilbao Athleticen partetik. Kolpe hartu du Tudelanok, hortxe duzue Nacho Martin, bere taldea grogi dago eta Bilbao Athleticek erasoan jarraitzen du. Rincón, motzean jokatu du Williamsekin, pasea sakonean Rinconentzat, heltzerik duen gazteak bere burua lurrera bota du, ahalegina egin du Rincón gazteak. Hala ere, ateko sakia izango du alde Tudelanok. Partida moteldu beharko du orain Tudelanok, erritmo bisi hau ez baitzaio bat ere komeni. Hortxe duzuenean Niko Serranoren gola. Ez da bat ere urduritu. Niko Serrano bikain bidali du baloia sare barrura. Luso, Oti Suarezekin jokatu du. Golegileak eskuinean Samanez aurkitu du. Egales aldatu da Tudelanoko 17 zenbakia. Atzera kapitainarekin, buru altxadu Lalagunak, jokaren ekimena eskeralderantz bideratu nahi du. Sánchez eta Rincón nor baino nor, pase hori luzeia izan da ondoko marratik. Galdu da Lalagunaren pase alegin hori. Ateko sakia izango du alde orain etxeko taldeak. Presioa aurreratu egin du orain Nacho Martinen taldeak. Ose jokatuko du Anderriruk, baloia Lesamako zerura. Buruz indartxo orain Meseguer, buruz baita Diarra. Jain gutxi iraun dio baloia betza horrek Tudelan hori, berriz ere
Beñat Prados erasoko jokaldi bat antolatzen. Imanol. Adurten zaio orain presioan. Beñat Prados. Keino egin du Naparrak. Zera jokatu du Antxon Jasurekin. Presarik gabe orain. Bilbo Athletic jokoaren ekimena eskuin alderantz aldatu duenean Antxon Jasok. Ongi kontrolean Rincon. Etzen jokatu du Williamsekin. Kale egin du Williamsek pasean, baloia berreskuratu du Tudelanok. Luso. Lasaitasun ugariz. Euskarria. Eskerrean Sánchez. Buru altxadu jokoaren ekimena eskuin alderantz aldatu nahi zuen. Ez du ongi neurtu Imanolek, barrurantz egin du Samanesek. Zazpizten bakia barrurantz. Bertan Rodrigo aurkitu du. Motean Rodrigo eta Sánchez. Sakonean Samanesen bila, ongi kokatu orain. Zurrigorrien atzeko lerro hori, pasia sakonean, beste behin ere Victorrentzat, zeinen ongi gurutzatu den orain honetan La Laguna. Erasoan jarraituko dutu Tudelanok, eskuinetik Delgado. Ez du argi ikusi. Atzelariak, Mesegerrek gidatuko du erasoa. Pasea eskerrean Sintorentzat, Alex Gualda. Samanes, beste behin ere, eskerrera itzulita. Ere burua lurrera bota du. Rinkonek indartsu oso gaztea lurrean minkeinu nabariekin. Tudelanoko eskerregaleko jokalaria hortxe duzue lurrean min hartuta. Indartsu joan da lurrera orain. Rincon. Epaiaren ustetan etzegoen faltarik jokaldi horretan, kexu da Samanes hortze duzu irudietan. Alare, partidan jarraitzeko ez du inolako arazorik izango. Txorkatilean min hartu du, hortxe duzue errenka Tudelanoko 17 zenbakia. Bien bitartean bere taldekidek baloia jokoan jarri dutenean, juen urain presioan. Samanesen berak urrundu du arriskua. Imanolek ukitu du baloi hori buruz. Ez dira ongi moldatu Antxon Jaso eta Imanol. Defentsako jokaldi horretan ez dute elkarrekin hitz egin, abantaila guztia zeukaten. Azkenean Gaiartakoak baloia kanpora bidali du. Metroak irabaziko ditu Tudelanok eskerretik izandako alboko sake honetan. Baloia area barruran sartu du. Indartxoran Aitor Paredes. Buru Sánchez. Jokatu azegoen Yusufiarra. Luze jokatu du, kontrolean ez du asmatu Juen Urainek. Alare bikain orain Victor San Bartolome baloia berreskuratzeko orduan. Falta egin du Mesegerrek. Jokoa eten nahi zuen erdiko atzelariak. Falta aulkien parean. Jokoa eten da berriz ere Lezaman. Ritmo gehiagoko partidako omen izaio Bilbao Athletiki. Imanol. Egin du Imanolek motzean Serranoren laguntza zukan, azkenean atzera jokatu du Aitor Paredesekin. Galtza du Paredesek, keinu egin du. Ezkerretik erasoan jarraituko du Joseba Etxeberriaren taldeak. Hortik Juen Urain, zeinen ongi joan zaion presioan Delgado. Hortik jokatu du Imanolek. Kontrola ongi Victorrek. Jokatu beste ere Imanolekin. Orain pasea Juen Urainen bila. Atzetik etorrita baloia berreskuatu du Alex Gualda. Kontrolan erasoak izan ditu Mesegerrek. Baloia berreskuatu du Nico Williamsek. Eskuinera jokatu Beñat Pradosekin. Ala moduz iritzi da Beñat Prados. Kontrola egitera. Nafarraren erdiraketa. Ez du ongi neurtu Victor San Bartolome. Erremate saiakera egin du. Erdirakiak penalti askatzen zuten. Bilbao Athleticeko jokalariek hortxe duzue Victor San Bartolome lurrean min hartuta ez du bat ongi neurtu. Atezainak berandu iritsi da. Otaino oso berandu iritsi da. Atezaina halare epaiak ez du penaltirik ikusi aukera horretan. Hortxe duzue Victor San Bartolome kolpe handia hartu du. Kapitainak halare epaiak Tudelanoren aldeko ateko sakea adirazi du. Eskerretik Imanol erasoan Delgado dauka aurretik.
sakonean jokatu nahi zuen Niko Serranorekin. Ongi moldatu da gizon hori defentsa lanetan. 35 minutu bete direnean. Lezaman, momentu arte, bana gara. Bilbao Athletic eta Tudelanoren arteko partida honetan. Alare, momentuz behintzat, Bilbao Athletic usten ari den sentsazioak, hobeak izaten ari dira minutu hobetan. Begira nola bota duten orain presioa Joseba Etxeberriaren mutilek asko aurreratu dituzte lerroak. Horren ondorio da Otañok luze jokatu behar izatea, oso indartsu orain buruz Aitor Paredes. Adalatze luze alaretu delan hori suertatu zaio, Sito. Atzera jokatu du Lalagunarekin. Libre dauka kapitainak, Suarezekin jokatu du, ala moduz irten dira ataka horretatik Suarez eta Luso, luze jokatu du Delgado, oso ongi bultzatu da orain. Imanol García Albeniz, Diarra, oso azkar berreskuratzen du, baloia betza Bilbao Athleticek. Erroak apurtu nahian orain Beñat Prados, baloia eskuinan alderantz, Rinkonentzat, ongi kokatua zegoen Sito, kontuz kontrasoa bideratu, baitetzak orain Tudelanok. Kaldia eten egin du, orain eskerrean Alex Waldak, atzetik landu beharko du erasoko jokaldia Tudelanok. Laguna, eskuinan Delgado, presioan Niko Serrano, barrurantz egin du Delgado, lapras egin du Niko Serrano goleileak. Eskerrean Sito aurrean Niko Williams dauka, ongi irten dira ataka horretatik, alare baloia berreskuratu du Joseba Etxeberriaren taldeak. Rutik Beñat Prados, zelai erdian Diarra, bi aurkari zinguraturik Diarra, sakonean jokatu nahi izan du Niko Serranorekin, pasea indartzuegia izan da. Otaño eskuinan beste ere Lalaguna aurkitu du. Otañorekin jokatu behar izan du kapitainak, presioan oso altu orain Victor San Bartolome eta Juven Urain. Bilbao Athletic ez daio bateri inporta erdiko atzelarien artean jokatzea. Aurrelariak oso arran ditu Joseba Etxeberriaren taldeak. Victor eta Juven presioko lehen lerro horretan, atzetik lauko lerro bat sortu du Bilbao Athleticek eta hori da emaitza. Presioan ongi ari dira eta Tudelano ez da zirrikiturik aurkitzen ari presio horretatik irtetzeko. Kosta egin zaie zurigorrei partidan sartzea, geroz eta gustorago berdegunean Joseba Etxeberriaren taldea. Beñat Pradosek atzera jokatu du Anderrirekin. Igorrekoak ez du arriskurik hartu nahi izan, baloia zuzenean Lezamako armaiera bidali du. Joseba Etxeberria bere taldekidei, bere jokalariei animoak emanez ikusten genuenean. Indartxo orain Rincon, baloia berreskuratu du gazteak. Oso ongi ari da Bilbao Athletic minutu hauetan. Laguntza behar du Rinkonek, azkenean luze jokatu du Victorren bila. Situk hartu dio gain Victorriz, zelai erdian Lusok sentzua jarri nahi izan dio jokaldi horri. Otaño, eskuinan bakarri dauka Delgado, berarekin jokatu du. Metroak dauzka aurretik, atzelariak. Juven Urain, galera botata. Eta Imanol nor baino nor atzea jokatu behar izan du. 11 zenbakiak. Segerrek jokoaren ekipena eskerra delantza aldatu duenan, arazoekin baina kontrola egitea lortu Suarezek. Ongi orain Rincon beste behin ere defentsa lanetan. Aitor Paredes arrisku hartzen, luze jokatu atzelariak. Victor eta Meseger, baloia babestu nahian Luso, ongi bueltatu da defentsa lanetara. Juven Urain, bere taldearen aldeko alboko sakea behartu du Durangarrak. Babestu nahian Juven Urain, ez du lortu, aurkariz inguratu dirik zegoen, kale egin duenean pasean orain. Samanesek kontuz kontrasoa bideratu baitetzake Imanol García Dalbenizek. Eskerrean Niko Serrano aurkitu du. Erdiraketa Serranok, bigarrez dut oinera heltzear zen Niko Williams, baloia urruntzea lortu du Tudelanok. Kontuz partia zoratu egin baita, Samanes, pasea sakonean Sánchezen bila. Adi zegoen Antxon jaso.
Kontu zelai ari hartzean Alex Gualda bakarrik baitzegoen jaurtik eta egin du Tudelanoko 16 zenbakiak guztia alde zukan. Alex Gualdak bere jaurtik eta oso txarra izan da. Hortxe duzue errepikapena bikain egin du Sánchezek. Ari hartzean bakarrik zegoen Alex Gualda gaizki jo du baloi hori, bere aleginak atea ere ez du aurkitu. Orain Victor Samartolome buruz, alare baloia betza berreskuratu egin dutu Tudelanok. 25garrenera heltzeko 5 minutu eskaz baino ez zaizkigunean falta. Rodrigo zelai erdian eskerrera jokatu du Sánchezekin. Samanesen laguntza doka, barruan egin du Sánchezek, pasea sakonean Samanesentzat. Denbora doka erdirak eta eskerrak. Ez da iritsiko Gualda erremate horretara. Ongi bueltatu da defentsa honetara Serrano, kontuz erasoan ere baitatu delano Rodrigo. Burua altxadu, erdirak eta ala mondu zurrundu du arriskua Paredesek, erasoan jarraituko du Nacho Martinen taldeak. Suarez, erdirak eta buru zurrundu du arriskua Antxon Jasok, buruz baita Niko Serranok, ongi urrundu du arriskua Diarrak. Euskarriak zentzua jarri nahi dio baloi horreri, ongi jokatu orain Aitor Paredesek, bakarrik dago Imanol García Dalbeni. Lerroak apurtu nahian Imanol, buru altxadu Gallartakoak, eskerrean Niko Williams dauka, berarekin jokatu orain. Delgado eta Williams nor baino nor, barruan egin du Williamsek, keino egin du aria barruan. Ongi moldatu da Delgado, alare aldaratze luzea Imanoli suertatu zaio, erdirak eta Gallartakoak ez dauka taldekiderik bertan. Aldaratze luzea, mantxo, Samanesen oinetara iritsi da. Barrutik jokatu donek Suarezekin, keinu tekniko bikaina orain. Suarezek hankartetik pasan aitzion baloia Beñat Pradosi. Bere gorputza horrean jarri du Beñat Pradosek, falta adierazi dio Lou Baiano jaunak. Kexu da Beñat Prados. Alare falta argia zen. Jokaldiaten behar zuen Euskarri Naparrak. Bikain jokatu du Suarezek, baloia hankartetik ongi pasa dio. Ez dio utzi Suarezi aurrera egiten, erasoan Tudelano ari denean. Bikain Rincon orain defentsa lanetan, arrisko hartu du gainera eta falta behartu. Partida oso serio ari da egiten. Rincon gaztea, berak egin du penaltia, alare gero konfiantzak pixkanaka gora egin dio, erasoan ikusten ari gara, eskuinegal horretatik defentsa lanetan ere ongi moldatzen ari da. Momentu arte behintzat oso partida serioa Bilbao Atletikeko 33. zenbakiak. Sánchez Suarezekin jokatu, Victor bikain gurtzatu zaio. Baloia betza beste nire zurigorra izango da, pasea sakonean Williamsen bila ongi bukatu aztegoen Sito orain honetan. Zelaierdian bakarrik Luso. Zelaierriko marra pasadu, buru altxadu, Anderriru aurreraturik ikusi du. Lusok bere alegina ez da bat ere hona izan, ez du baloia ongio. Hala ere, konfiantzaz Tudelanoko Euskarria. Sustoa sartu nahi izan dio gorputzean Anderriruri. Ez du sorterik izan. Niko Serrano Beñat Pradosekin jokatu du. Atzelarien artean sartu da Beñat Prados. Rincon. Niko Williamsekin jokatu du Rincone. Nekatzean Beñat Prados aurkitu du, burua altxadu Naparrak. Eskerraldean baloia eskatzen Antxon Jaso. Paredesekin jokatu honek. Paredesek gainetik kendu bere izan du baloiari presioan Tudelanoko jokalari bat zuelako. Erasoan da eskuinaldetik orain Nacho Martinen taldea, Rodrigo eta Imanol nor baino nor. Defentsa lanetara itzulita ere Niko Serrano, kontuz arriskoa egon baitaiteke. Jaurtik eta Sánchezek ongi erantzun dio jaurtik eta horri Anderriruk orain. Ongi landu dute jokaldia Tudelanokoek, erasoan jarraitzen du Nacho Martinen taldeak. Samanesen pasea orain ez da bat ere ona izan. Alare susto orain Joseba Etxeberriaren taldean hortxe duzuenan errepikapena. Baloiari pasatzen utzi dio Suarezek, Sánchezek ez du birritan pentsatu behalegina pixkat erdira irten da. Alare erantzun ona eman dio gizon horrek. Anderriruk epaileak txistua jo berri duenean, lehen zatiko 45 minutuak bete dira, jokalariak
aldageletarako bidean dira, guk ere atxeden hartuko dugu, minutu gutxi barru bueltan gara.
Bueltan gara dagoeneko Lezamatik Jaun Andreok, hortxe duzue markagailua bana berdintzen ari dira Bilbao Athletic eta Tudelano. Partida polita ikusten ari gara momentu arte Lezaman. Ea bigarren zati hau nola irtetzen zaigun. Tudelano aurreratu zaigu markagailuan, Suarezek aurreratu du bere taldea 12. minutuan penalti puntutik, gerora Serranok berdin du partida 26. minutuan. Ematen du ez dela aldaketarik izango bigarren zati hau hasteko. Txistua jotzeko zain epailea, ea partida hazten zaigun bigarren zati honetan. Hortxe txistua jo du epaileak, partida abian da. Baloia betza Tudelanok izango du alde, esan dugu. Suarezek aurreratu duela bere taldea 12. minutuan penalti puntutik, Rincon gazteak egin du penaltia, gerora Suarezek ez du utxik egin, gerora pixkanaka oberantz egin du Bilbao Athleticek bere tokia aurkitu du berdegunean. Serranok borobildu du taldeak egindako jokaldi polit bat, banakoa jarri du markagailuan, aukerak izan ditu gerora Bilbao Athleticek, Juen Urainek ateko zuloan izan du aukera bat, ongi gurutzatu da Delgado, gerora Otañok egindako penalti bat izan litzateke Lezaman, epaiak ez du horrelakorik ikusi, beraz banakoarekin heldu gara atxeden aldira. Ea orain bigarren zati honek zer erakusten digun. Beñat Prados baloiarekin sakonean jokatu nahi izan du Imanolekin, ongi gurutzatu zaio Delgado, pasea sakonean Rodrigorentzat, aurrean Beñat Prados dauka, ongi baliatu du bere gorputza Rodrigok, eta Beñat Pradosek ikusiko du partidako lehen txarteloria. Falta argia izan da, oratu egin du Rodrigo, ez dio aurrera egiten utzi nahi izan. Txarteloria ikusi du irudikatu zuen gizon horrek, Beñat Pradosek. Txartel garrantzitsua izan daiteke, Euskarri lanetan aritzen baita Beñat Prados, Bilbao Athleticeko erratza da, orain ongi neurtu beharko du defentsa lanetan egin beharreko lana. Kontuz estrategia jokaldi honekin, jaurtitzaile lanetara Suarez. Esian ematen du gizon bakarra jarriko duela Ander Iruk. Gainontzeko guztiak defentsa lanetara bidali ditu igorreko atezainak. Epaileak txistua jotzeko zain talde bietako jokalariak, oraintxe egin du aragoiarrak. Erdiraketa ez da iritsi Tudelanoko jokalaririk, baloiari ez dio irteten utzi Samanesek. Azkenean ematen du estela iritsi, ateko sakea izango du alde etxeko taldeak. Ongi bota dute lerroa orain Joseba Etxeberri mutilek, ongi defendatu dute. Pozoitzu zijoan Suarezen erdiraketa. Alare ez dut aldekederik aurkitu. Rincon orain Samanesen aurrean, zelai erdian Luso eta Juen Urain nor baino nor. Rodrigo keinu egin du, eskuina aldera jokatu du Sánchezekin. Honek Delgado aurkitu daukien parean, aurrean egin du eskuina galeko atzelariak. Erdiraketa Luso joa, abantaia guztia Rinconek dauka. Ez du arriskorik hartu nahi izan gazteak, baloia zuzenean kanpora bidali du. Harin jarri du baloia jokoan Tudelanok, Sito. Barrutik jokatu du Gualdarekin, ongi orain defentsa lanetan Aitor Paredes. Tudelanoren aldeko beste alboko sake bat izango da. Sitok jarriko du beste bain ere baloia jokoan. Barrutik jokatu du Lusorekin, bakarrik da Sito. Jokatu du Lalagunarekin. Kapitainak eskuinean Delgado aurkitu da aulkien parean, eskuina galeko atzelaria. Horrean Sánchez dauka, Sánchez eta Imanol nor baino nor erdiraketa azpitik, bere burua lurrera botata ongi gutzatu da Antxon Jaso. Niko Serrano motzean jokatu zuen Imanolekin, ongi gutzatu zaio Delgado. Indartxu orain Niko Serrano defentsa lanetan, pasa sakonean Juen Uraientzat, kontuz Durangokoak metroak baititu. Jokalde atendu eskuinaldetik, bakarrik da Niko Williams, barrutik jokatu du Diarrarekin, orain bai. Niko Williams baloiarekin, abiadura erakustaldia
Erdiraketaren zutoinera, sekulako errematea egin du Victor San Bartolomek, eta aurretik da Bilbao Athletic partida irauli du Joseba Etxeberriaren taldeak, hortxe duzue Victorren amorrua, sekulako gola egin du Victor San Bartolome kapitainak, ea errepikapena ikusterik dugun, atzean utzi du Nico Williamsek Sito, erremate ikaragarria egin du Victor San Bartolome, begira zelako postasuna aurpegia daukan Bilbao Athleticeko kapitainak, 59. minutua lezamatik Bilbao Athleticek partida irauli du. Bilbao Athleticek 2, Tudelanok 1. Sekulako gola egin du Bilbao Athleticek, hortxe duzue Joseba Etxeberriaren postazuna. Esan dugu pixkanaka hobera egin duela bere taldeak, espazioak aurkitu ditu, eta hortxe aurkitu dute bigarrena. Errematea ikusgarria izan da, oso zaila zen, hala moduz egin du, baina baloia zare barrura bideratu du Victor San Bartolomek. Ea nola moldatzen den orain. Tudelano esan dugu hil alabixiko partida dutela Nacho Martinen mutilek, eta momentura arte markagailu honek ez die balio. Presioan indartsu orain Victor San Bartolome. Aurkien paretik alboko sakea izango du alde Tudelanok. Barrutik bakarrik da Luso, berarekin jokatu du Delgadok. Arasak izan ditu kontrolean, orain jokaren ekimena eskerraldean zaldatu nahi izan du. Sitoren kontrola ona da. Ongi Nico Williams defentsaletara, zeinen ongi gurutzen duen orain. Paredes, espazioekin orain Nico Williams, kontuz espazioekin zitala baita Williams anaietan gaztena. Motzean jokatu nahi izan du Diarrarekin, ongi gurutzatu da Alex Gualda, baloia kornerrera bidali du Euskarriak, behar bada ez du aukerarik onena egin Nico Williamsek, baina kontuz Tudelanok bizkarrean espazioak uzten baldin baditu, arazoak izan litzake. Presarik gabe orain, Imanol jaurtitzaile lanak egitera. Bertara gerturatzen baita Nico Williams, bata eskuina bestea ezkerra, ea zer egiten duten, motzean jokatu dute Tudelanoko 2 jokalari presioan. Imanol burua etxadu Gallartakoak, erdirak eta gurpila eman dio erdirak eta horri, bialditan arriskoa urrondu du Tudelanok, indartsu orain Beñat Prado salare, Tudelanok jarraituko du baloia betzarekin, eskerraldean Suarez. Ongi bueltatu da Nico Williams defentsa lanetara, kontraso jokaldia eter egin dute alare, erasoan jarraituko du Tudelanok. Arazoak izan ditu Lusok kontrolean, baloia zuri-gorria izango da. Kontuz aurreratua baita Gotaino, nondik egin duen jaurtik eta Nico Serranok, eta zelako gola egin duen gazteak. Ikaragarria izan da. Ez du birritan pentsatu, hortxe duzue zuri-gorrien postasuna, buru altxadu Gotaino. Aurreraturik ikusi du, eta sekulako gola egin du Nico Serranok. Hortxe duzue errepikapena. Zelai erdiaz atzerago zegoen jaun Andreok. Zelai erdiaz atzerago zegoen. Hortxe duzue golegilea. Nico Serrano partidako bere bigarren gola 52. minutuan. Markagailuan aurretik da Joseba Etxeberriaren taldea 53. minutua. Lezamatik Bilbao Athleticek 3, Tudelanok 1. Lehen zatian esan dugu Tudelano partidan hobeto ariztenean Bilbao Athleticek oso gutxi behar duela golak egiteko. Eta hortxe duzue adibidea. 59. minutuan Victorrek jarri du 2 eta batekoa, 4 minutuko tartean Nico Serranoren aukera ikusgarria, eta gero ez dakit nondik atera duen jaurtik eta hori. Nico Serranoek ikaragarri izan da, eta partida oso alde jarri zaio Joseba Etxeberriaren taldeari. Oso urrundi jaurtik eta zelai erditik haratago egin du. Gotaino erabat despistatua zegoen, ez zuen espero. Eta orain Bilbao Athleticek partida oso alde dauka. Halare, ezin, erlaxatu daitezke
Joseba Etxeberreren mutilak, Tudelanok erasoan jarraitzen baitu. Baloia berreskuratu du Rinkonek. Hortzean jokatu zuen Victor San Bartolomek. Alboko sakia izango du alde orain, etxeko taldeak, presarik gabe Rinkon gaztea. Irudietan, bigarren gola egin duen mutila, Victor San Bartolome. Hortzean jokatu du Rinkonek Beñat Pradosekin. Antxon Jaso bakarrik. Taldekia laguntza behar du Antxon Jasok, azkenean motzean jokatu nahi izan du Imanolekin kontuz leku zaian, leku arriskutsuan galdu baitu baloia ahoizkoak. Sakonean pasea, Suarezen bila eskua eskatzen zuten Tudelanokoek ez du halakorik adierazi. Epaileak arriskua urrundu du. Rinkonek bikain baliatu du bularra Juen Urainek, hala ere Sitok berreskuratu du baloia betza bere taldearentzat. Zelai erdian eskualda, presioan Victor, atzera jokatu behar izan du Mesegerrekin. Ezker regalean Sito, Samanes. Pradosek baloia berreskuratu du, kontuz espazioa baitu orain Bilbao Atletikek. Jokoaren ekimena eskerralderantza aldatu nahi izan du Victorrek, ongi gurutzatu da La Laguna, erasoan jarraitzen du alare Joseba Etxeberriaren taldeak, eskuinetik Niko Williams parkatu. Rinkonen laguntza doka, barrurantz egin du Williamsek. Ongi gurutzatu da Samanes. Horrean Rinkon dauka, kartetik pasa dio baloia. Ongi kontrolean orain, Luso. Rodrigo Samanes. Alex Gualda zelai erdian, eskuina galean bakarri dago Delgado, beraentzatik joa pase hori. Nire Alex Gualda. Bueneko posizioak hartuta Bilbao Atletik, estatikoki landu beharko du jokaldia orain Tudelanok. Joseba Etxeberriaren taldeak ez zuen irudi bat ere hona eman Kalahorraren aurkako partida horretan, alare oso gutxirekin bizirik heldu zen azken minutuetara, gerora zori gaiztoko jokaldi batean luengo bere atean sartu zuen gol hori. Gaur esan dugu sentsazio onak berreskuratu behar zituztela, hortxe duzuenean Niko Serranoren gol ikusgarri hori behin eta berriz errepikaturik ikusteko ezalako gola, eta esan dugu sentsazio on horiek berreskuratzea garrantzitsua zela, bi partia baino ez dira geratzen playoffak iritsi baino lehen, bertara koefizientea zenbat eta handiago izan orduan eta hobeto da. Eta hori baino garrantzitsuagoa da sentsazio honekin iristea, bertan talde oso indartsuak daude. Eta ilusioz gaizka heltzen baldin bazara ere sentsazioak onak izan behar dute, momentura arte Bilbao Atletikek buelta eman dio Kalahorraren aurkako partida txar hori, ongi ari dira, disfrutatzen ari dira berdegunean, eta hori nabaria. Beñat Prados, barrutik Diarraren laguntza doka, Aitor Paredesekin jokatzea erabaki du. Kontrolean Aitor Paredesek, alare ez daukan aurkarik gertu, barrutik jokatu du Victorrekin. Partida oso ona jokatzen ari da gaurko honetan Euskarria. Oso keinu egin du, atzen utzi du Victor. Zelaierdiko muga gainditu du, eskerretik Samanes da. Seitoren laguntza doka, Samanesek pasea sakonean, Suarezen bila. Antxon Jasok ez du arriskurik hartu nahi izan, baloia lekutara bidali du ahoizkoak. Alboko sakia izango du alde Tudelanok. Honeko baloia jokoan jarri dute Samanes. Baldarekin jokatu du. Aurkari zinguraturik Alex Gualda. Horrela jokatu Samanesekin, honek baloia atzera bidatu behar izan du Sitoren bila. Erdiko atzelariek gidatuko dute erasoko jokaldi hau. Meseger, presioan Juen Urain. Atzera jokatu honek Otañorekin. Gabe orain Bilbao Atletikeko jokalariak. Sito, barrutik jokatu nezuen Suarezekin, ongi hartu dio gain. Beñat Pradosek bikain, Victor bere burua lurrera botata eskerretik, area barruan da. Niko Serrano, kontuz, konfiantzaz gainezka baita Niko Serrano, pasea atzera ez du asmatu. Errematean, Niko Williamsek guztia aldez deukan. Niko Williamsek, baina begira orain, Rinkonek baloia oso askar berreskuratu baitu. Erasoan jarraituko du Bilbao Atletikek. Kontuz kalegin baitu pasean Diarrak. Bikain gurutzatu da orain Antxon Jaso zeinen adi zegoen aparra. Luze jokatu du Jasok, abantaia guztia Sitorentzat da, kontrolean asmatu egin du atzelariak. Atzetik landuko du jokaldia Tudelanok.
jokalariak partidan oso sartu daude. Niko Williamsek ez du asmatu. Jaurtiketan, gerora oso askar berrezkoatu du Rinkonek baloi hori. Ikusten da txispaz daudela. Eta gustora, kontuz orain, arrisko hartu baitu Otañok. Keinu egin du Victorren aurrean. Meseguer atzera jokatu du Alex Waldarekin. Uste jokatu honek eskuin gaderantz. Delgadoren bila oso ongi arreratu egin zaio Imanol, ez dute ongi elkarru lertu. Imanolek eta Niko Serrano bikain gurutzatu da beste ere Antxon Jaso. Abantaia guztia Lalagunarentzat, ez du kontrola egiterik nahi izan Lalagunak. Buruz jokatu du. Ongi gurutzatu da orain Aitor Paredes, zelai erdian Alex Walda. Aurkari zinduraturik Euskarria, falta adierazi dioten orain Beñat Pradosi. Behartu da, iristen zen dagoeneko Alex Walda hortxe duzue. Talka egin dute Pradosek eta Waldak, falta adierazi diote Euskarri naparrari. Meseguer. Atzera egatu Lalagunarekin. Kapitainak egin du, ez du asmatu, kontuz arrazotan sartu baita, ongi Meseguer, pasean ez du asmatu, ongi aurreatu da Rincon. Ikain Rincon aurkariak atzen utziz. Jokatu bain Diarrarekin. Antxon Jaso. Ongi kontrolean Niko Serrano, Antxon Jaso, eskerrean Imanol aurkitu du. Aurkien parean Imanol García Dalbeniz. Barruti jokatu du Serranorekin, baloia loratu egin du Imanolen bila area barruan Gallartakoa. Ongi gurtutu da Laguna atzelaria. Ose jokatu nahi izan du Rodrigo, baloi horrek Niko Serranoren oinan jo du. Otañok jarriko du baloia jokoan. Suarez eskerrean Sito dauka. Bankarrei da atzelaria. Suarez aurkariak behartu nahian orain bai Sitorekin jokatu du. Erdirak eta Sitok penalti puntuan Samanesek ez du asmatu. Jaurtiketan gerora oso adi Anderriru. Guztia aldez dukan. Samanesek ez du asmatu. Jaurtiketan Amorrukeñoa. Tudelanoko 17. Zenbakiak gerora oso adi Anderriru igorrekoa. Eskuinean Rincon, Paredesekin jokatu du. Jokatu du Victorrekin, indartsu joan da Meseguer, Victorren gainera. Baloia ukitu duela, esaten zuen, atzelariak gortxe duzu errepikapena. Oso indartsu joan da, falta argia zen, epaia gertu zegoen. Bilbao Atletikek landuko du, atzetik jokaldia. Beñat Prados. Eskerrean Imanol aurkitu du. Espazio du Imanolek, buru altxa du, barrutik jokatu Serranoekin, Imanol berriz ere. Arrisku hartu zorain Beñat Prados. Victorrekin jokatu, enukituan aurkitu du Serrano, oso ongi ari da Bilbao Atletik. Serrano eta Delgado nor baino nor. Indartsuagoa da Delgado, indar hori baliatu du, gero ora. Arrisku hartu du, sorte izan du alde orain. Atzelariak, alare, baloia betzak Bilbao Atletiken aldeko izaten jarraituko du. Erasoan orain gaztea, Rincon. Partida polita jokatzen ari da. Williamsekin jokatu du. Kontrola ez da honena izan. Sito gainan doka, atzera jokatu izan du Beñatekin, Beñat Pradosekin. Zeinen ongi mugitzen ari den baloia orain Joseba Etxeberriaren taldea. Pasean ez du asmatu orain Antxon Jasok. Hala ere, oso partida ona jokatzen ari da Joseba Etxeberriaren taldea. Taldekidei parkamen eske Antxon Jasu Amorrukeñoa Ahoizkoaren aurpegian. Hala ere, betiko moduan partida serioa jokatzen erdiko atzelaria. Gibestu Rodrigo baloi hori. Delgado eta Serrano nor baino nor, beste jokatu du atzelariak. Baliatu du gorputza beste gire Rodrigo, atzera pasea erdiraketa. Baloia, area barrutik pasatzen ari da. Falta eskatzen zuten Zurigorriek, Samanesek baloia berreskatu du, kontuz aria barrun sartu baita. Ez du asmatu pasean, bikain gurutzatu da Yusuf Diarra. Falta eskatzen zuen Rincon gazteak, baloia berreskuratu berri duenean. Ongierain zentzudun, kalare kale egin du pasean Tudelanok. Jarraituko du erazoan, eskerrean Samanes, aurrean Rincon dauka. Erdiraketa, kontuz errematea egin baitu Sánchezek. Hala ere gola egin du.
Alare, jokaldia aurretiaz balio gabeztatua zegoen, hortxe duzu errepikapena. Eskua zukitu du baloi hori, gerora gol polita sartu du. Alare, jokaldia balio gabeztatua zegoen. Bien bitartean Tudelanok aldaketa egin berri duenean. Alex Gualda aulkira, bere tokian Roch zelairatu da. Hortxe duzue Pablo Roch. Berak gidatuko du Tudelan orain zelai erditik. Alderriruk jarriko duenean baloia jokoan. Ez du arriskorik hartu nahi. Igorrebak luze jokatuko du baloia Juen Urainen bila. Ez du ongi neurtu Durangarrak. Kontuz mina hartu baitu Juen Urainek. Lurrean mina hartuta, Alare ematen du ez duela arazorik izango jarraitzeko. Bien bitartean Tudelano erasoan da. Bakarri da Jusuf Diarra, buruztukitu baloi hori. Ongi baliatu du gorputza Viktorrek. Denukituan Beñat Pradosek. Nico Williams aurkitu nahi zuen, kontuz kale egin baitu. Otainok pasean. Bakarrik zegoen Nico Williams, jokoz kanpoko posizio oso argia zegoen. Eskuinagaleko jokalaria lase adierazi du Marrasainak. Orain Juen Urain eskuinaldera etorrita. Ezkerretik Sinto erasoan. Ongi Juen defentsa lanetan. Joseba Etxeberriak aldaketa bikoitza prestaturik duenean Arberasekin izketan ikusten duzue. Elgoi barkoa ematen du Inigoak ere erdegunera sartzeko prestaturik dagoela. Pablo Roch, lagunak ez du arriskurik hartu nahi izan, luze jokatu du. Berreskatu Beñat Pradosek, abantaia eman du epaileak, ezkerretik Imanol. Pasea Serranoentzat, Imanol eta Serrano tikitakan horpoz jokatu nahi izan du Gallartakoak Jusuf Diarrarekin. Ongi urtzatu da Tudelanoko jokalaria, zelai erdian Suarez. Golaz geroztik gutxi ikusi dugu jokalari hau. Luso. Jokaldiari zentzua jarri nahian, Sintoren kontrola hona izan da. Pasea sakonean Samanesen bila, ez dago faltarik. Bakarrik da Samanes, aurrean Aitor Parez dauka, area barruan sartuko da Samanes. Atxera pasea, Suarezentzat jaurtik eta Suarezek eskerrez. Bere jaurtik eta tokitara joan da. Eta orain bai, aldaketa bikoitza egingo du Joseba Etxeberriak. Aulkira Juen Urain. Ez du partida erresa izan, Durangarrak gole egiteko aukera bat izan du. Delgado gurutzatu zaio. Bere tokian Inigo Bake zelairatuko da. 23 minutu izango ditu Bilbao Atletikeko 14 zenbakiak. Gerora Rinkonek ere aulkirako bidea hartuko du. Debutaria gaurko arratz honetan partida bikaina jokatu du. 67 minutu eman dizkio Joseba Etxeberriak bere tokian. Arberaz zelairatu du Elgoi barkoak. Beste gazte bat Bilbao Atletiken taldean. Ea nola berregituratzen duen taldea Joseba Etxeberriak. Antai guztia Aitor Paredesek dauka, ematen du Paredesek hartuko duela eskuina orain. Erdiko atzelari lanetan arituko da Arberaz gaztea. Hortxe ukituko du partidako lehen baloia. Beñat Pradosekin jokatu, bereste behin ere Arberaz. Antxon jaso. Beñat Prados atzelarien artean sartun da, burua altxatu hauizkoak. Arberasekin jokatu du, eskuinean Paredes dauka Arberazek, berarekin jokatu du. Baloeri pasatzen dutzi nahi zion Nico Williamsek. Eskuatu dute baloia Tudelakoek, Sinto erasoan eskerretik, Paredes dauka aurretik. Zer egiten duen Sintok, atzera jokatu Suarezekin. Pablo Roch, pasea sakonean, Sintorentzat, bakarri da, burua altxatu erdirak eta luze doa. Eskua urrundu du Imanolek, erasoan jarraituko du Tudelanok. Erasoak izan ditu Lusok kontrolean, alare baloia bentzak Tudelanoren aldekoa izaten jarraituko du. Samanes. Pasea sakonean, ongi kokatua zegoen Arberaz. Abestu nahian Nico Williams, oso ongi bere gorputza baliatuz Jusuf Diarra, kolpea hartu du Euskarriak. Falta adierazi diote Samanesi.
Lesatean oso jokalari gogorra dela. Samanez indartsu jaten den horietakoa ez du birritan pentsatzen. Oina sartzerako orduan. Falta argia izan da. Beñat Prados beste erasoko jokaldi bat gidatzen ari denean. Ez du ikusi atzera jokatu du Ander Hirurekin. Arberaz. Atzera jokatu du Hirurekin. Igorrekoak luze jokatu du baloia Lezamako zerura. Sito eta Williams nor, baina nor. Ez da iritsiko Nico Williams. Baloi horren bila. Joko marratik galduko da Ander Hiruren pase hori. Sito jarriko du baloia jokoan. Sánchez arrisku arruna zuen. Sánchez baloia jizterak orduan. Ongi berreskatu du baloia. Beñat Pradosek Inigo Bake guztia alde zeukanean sekulako erantzuna eman dio Otañok. Hala ere geratu zaitezte Nico Serranoren pasearekin. Ikaragarria izan da. Inork ez zuen espero Inigo Bakerekin jokatzea, hortxe duzue sekulako pasea eman dio Bakeri. Penalti puntuan Inigo Bakek barkatu egin du. Ongi arita Bilbao Athletic, hortxe izan du aukera oso garbia. Zelaeratu berri den Inigo Bakek barkatu egin du aurrelariak. Beñat Prados jokoaren ekimena aldatu nahian. Paredes atzera jokatu du Arberasekin. Presioan Sánchez buru altxa du Arberazek, jokoaren ekimena eskerra aldatu nahi zuen, ez du asmatu pasean, ere kontrolean. Arazoak izan ditu Rodrigok, baloia berreskuatu du talde zurigorriak. Barrurantz egin du Nico Williamsek, falta adiazi du Aragoiko epaileak. Hortxe duzue Sitok eman dio lehena, gerora Pablo Rochek beste bat. Faltak argiak ziren. Arrutik Diarra oso baliatu du ere gorputza Yusuf Diarrak. Antxon jaso eskuinean bakarrik argitu du Arberaz. Nico Williams bakarrik Arberaz. Laierdiko errori pasadu. Nico Williamsekin jokatu beste behin ere Arberaz. Eskerrian bakar gida Beñat Prados. Laierdiko muga pasadu Naparrak. Burualtxa du, aurrerantz egin du. Ongi kontrolean Inigo Bake. Aria hartzetik oso urruti aurrelaria. Nico Williams baloia sakorean Bakerentzat. Abiadura ez da bere gakoetako bat. Ez da iritsi pase horretara. Alare, ematen du kornerra izango duela alde Joseba Etxeberriaren taldeak. Disfrutatzen ari dira berdegunean Bilbao Athleticeko lehoikumeak. Gasama berdegunera irteteko prestatzen ari denean. Aldaketa bikoitza bideratuko du Nacho Martinek. Alare, aurretiaz kornerra jaurtiko du etxeko taldeak. Jaurtitzaile lanetan Imanol García de Albeniz. Eskuin besoa gora estrategia jokaldia. Azpitik jokatute Orpos jokatu du Serranok, ez du taldekirik aurkitua la moduz urrundu dute arrisko orain Tudoranokoek. Pablo Roch baloia loratu egin du buruz oso ongi orain. Aitor Paredes jaso baloiarekin, usoian zaio kontrol hori Antxon jasoria eta orain bai aldaketak egingo ditu Nacho Martinez. Rodrigo kutsiko du berdegunea bere tokian Iban Martinez. Zela iratuko du Nacho Martinez. Ea zein den. Beste aldaketa Samanez ere aulkira bere tokian Gasama zela iratuko da. Hortxe duzue Tudelanoko 12 zenbakia sekulako gizon puska. 17 minutu emango dizkio Nacho Martinek. Orain Tudelanoko jokalariak Suarezekin jokatu nahi izan du, ez dute ongi elkarbe lertu, kontu Sarrea seklo hartu baitu, baloia berreskatu Iban Martinezek, indartsu sartu da partidan. Atzera jokatu du Delgadorekin erdiraketa, Arberaz ez da iritsi arrisko arruntzera, ongi orain Williams. Baloia bildu du orain, Bakek atzera jokatu Aitor Paredesekin. Bakarrik da Nico Williams, espazioa dauka, kontuz orain. Horrela zitalak baitira, ez du ongi erabaki Williams anaietan txikierak. Hala
are baloia oso askar berreskuratu du etxeko taldeak. Beñat Prados, ezkerrera jokatu du Serranoren bila. Enukitu animalo aurkitu du Serranok. Barrutik Victorrekin jokatu, sekulako kontrola egin du Victor San Bartolomek. Seinen ongi gurutzatu den orain Sito. Falta adierazi diote Victor San Bartolomeri. Eta txartel horia ikusiko du Bilbao Atletikeko kapitainak. Hala ere, Seinen kontrol polite egin duen Victor San Bartolomei disfrutatzen ari da Bilbao Atletikeko 8 zenbakia. Lurrean ginartua da Sito, oso adi egonda defentsako jokaldi horretan, bikain gurutzatu da. Hortxe duzue, beste behin ere Niko Serranoren gola, sekulakoa. Guztiz torkizkanpo hartu du Otaño, eta berak egin du momentu arte partidako azken gola. Gogoratu Bilbao Atletik 3-1 irabazten ari dela Tudelanoren aurrean. Sukitu baloia Pablo Roche, Suarezek baloia loratu egin du Sánchezen bila. Iban Martínez. Pasea eskuinaldera Pablo Rochentzat. Ikain kokatua zegoen Imanol García Dalbeniz. Jartakoak urrundu du arriskua. Pauso eman du azken minutotan Tudelanok. Marka joan atzetik da. Ere ez dute burua jeitsi. Kornerra izango dute orain alde eskuinegaletik. Rutitzaile lanetara Suarez. Moldatzen diren zurigorriak defentsanetan, baloia lehen zutoinera, Ikain, Inigo Bake, ez da iritsiko baloi horretara, Serrano alderatzen luzea Sitorentzat. Sánchez, Sitorekin jokatu du, erdirak eta lehen zutoinera, ez du asmatu baloia urruntzerak orduan. Aitor Paredesek, aldaketa ingo duenean, Nacho Martínez, beste aldaketa bikoitz bat. Angelek utziko du berdegunea, horrego zozeratuko da, ea. Aldaketa egingo duen, ala, kornera izatea esperoko duen. Ematen du lehenik aldaketak egingo dituela, Orbegozo. Eta Rudi berdegunera. Berdegunea utzi duen jokalietako bat Sánchez da, ea, bestea ikusterik daukagun. Kornerraia alde izango duenean Tudelanok. Rudi zelairatu berriak jarriko du baloiakoan, bien bitartean epailea lasaitasun eskeari denean Bilbao Atletiken area barruan. Diren jaurtik eta hor posukitu dute lehen zutoinan baloia Tudelanoko jokalariek, ala moduz urrundu nahi dute arriskua zurigorriek. Ongi iritsiko da Nico Williams, arriskua urrundu du aurrelariak. Delgado baloiarekin, baloia beste ere Bilbao Atletiken area barruan. Antxo Jasok urrundu du arriskua. Akarrizten Pablo Roch, ongi Victor San Bartolome, Sitok berreskuratu du baloia ala ere. Aurrantz egin du, bikain gurtatu da Beñat Prados, bakarrik da Niko Serrano. Burua etxadu beste behin ere, oraingoan ezkerrera jokatu du Nico Williamsekin. Aurrean Delgado dauka, Tudelanoko jokalari siguratuta Nico Williams. Ongi orain zentzu duen aurrelaria. Atzetik landuko du jokaldia Joseba Etxeberriaren taldeak. Arberaz. Barrutik jokatu du Diarrarekin. Eskuinean Paredes. Diarrarekin jokatu nahi izan du, baloia berreskatu du Orbegozok. Kasama ongi jokatu du orain Iban Martínezdekin, Sito. Atzerbaken eta Meseguer. Konen ikimena eskuialderantza aldatu du Meseguerrek. Agur geratu zaio pasea. Arriskua urrundu du Imanolek, gaizki neurtu du Lalagunak. Area barrua sartu da Williams, jaurtik eta egin du Nico Williamsek. Lekutara joan zaio ahalegina Nico Williamsi. Bien bitartean
aldaketa egingo duenean. Joseba Etxeberriak aulkira doa Niko Serrano sekulako partida jokatu eta gero txaloak lezabanari dagoen jende murritzaz bere tokian Jon Cabo zelairatu du Joseba Etxeberriak. Oso pozik Elgoibarkoa Niko Serrano gaur egindako lanarekin. 11 minutu izango ditu Jon Cabok. Indartxu orain Diarra. Inigoak horpoz jokatu nahi zuen Caborekin eskua eskatzen zuten, ala ere epaia oso gertu zegoen. Pablo Roch Rudirekin jokatu du, honik Orbegozorekin jokatu nahi zuen, Pablo Rochek landuko du jokaldia. La Laguna, Meseguer. Estrainere kapitaina, honek atzera jokatu du Otañorekin. Presioan Victor San Bartolome. Otaño eskuinean kapitaina aurkitu du La Laguna, presioan Iñigo Bake. Jokatu nahi zuen Rudirekin, bikain jokatua zegoen, Imanol García Dalbeniz. Pasea sakonean Williamsentzat, zemen ongi beste ere Sito. Kasamak bideratuko du kontrasoa. Lokaldia, eten egin du Tudelanoko amabi zenbakiak. Zelai erdian Luzok landuko du orain. Sito, pasea sakonean Gasamarentzat. Ongi orain Arberaz. Ongi gurutzatu da. Erdiko atzelari gaztea, baloia alboko sakera bidali du. Luso, Pablo Roch, ekarri da Euskarria. Ekimena eskuin alderantz bideratu du, aurkien parean Delgado. Barrurantz egin du eskuin galeko atzelariak. Baloia oso askar berreskuratu du etxeko taldeak. Diarra, Caborekin jokatu du, begira non dagoen Jon Cabo. Zela erdiko marra pasako du Jon Cabo. Erresago jokatzerik bazeukan Jon Cabok, falta eskatzen zuen. Euskarriak, ararestu alakorik adirazi, epaiak, baloia betzatu Delanoren aldekoa izango da. 9 minutu eskaz geratzen zaizkigunean, 80. minutura heltzeko. Gogoratu Bilbao Athletic 3-1 irabazten ari dela Tudelanoren aurrean. Gogoratu baita, denboraldi honetan Lezaman jokatzen den azken partida dela honako hau. Gerora, bigarren faseari bukaera emango diote zurigorriek Logroñesen aurka, Logroñon. Gerora playoffak jokatuko dituzte Extremaduran. Itxi du baloi Iribularrez Basamak, gerora pasen estosmatu alare sorte izan du. Pasean kale egin du beste behin ere, baloia berreskuatu du etxeko taldeak. Niko Williams jokatu orain Aitor Paresekin. Buru altxadu Paresek, pasea Jon Caboren bila, horpoz jokatu nahi zuen honek baita ere. Delgado berreskuatu du baloia, Sito. Jokoaren ekimena, eskuinaldera aldatu nahi zuen Sitok, oso adi beste behin ere. Imanol García Dalbeniz. Tudelanok ez dauka denporarik galtzeke. Zeinen gutxi irauten dion baloia betzak Nacho Martinen taldeari. Gauzak oso goiz jarri zaizkibalde bere taldeari. Beste parte bat espero zuen Nacho Martinek. Partia horrela hasi eta gero. Gerora erabat gaiendu da etxeko taldea. Beñat Prados, lerroak apurtzen aparra eskerrean. Imanol aurkitu du. Jon Cabo, pasea sakonean Imanolentzat, area barruan Iñigo Bakeda, jazter egiten Imanolek, pasea atzerantz. Ongi gurutzatu da La Laguna kapitaina. Kontuz espazioak utzi baititu altzean Bilbao Athleticek. Rudi, eskuian Orbegozorekin jokatu, Ibal Martínzekin parkatu. Esteine Rudi, kontrolean ongi, baloia babestuz, orain bai Orbegozorekin jokatu du. Erabat eten da jokaldia. Estatikoki landu beharriko du orain jokaldia Tudelanok. Bien bitartean, aulkian, Bilbao Athleticen aulkian, aldaketa bikoitza prestatua daukanean. Joseba Etxeberriak eta prestatua dagoen jokalarietako bat Luis Bilbao gaztea da. Gaurkoan ere debuta egin dezake Luis Bilbao. Alare kontuz kontrasoan baita Bilbao Athletic. Area barruan sartu da Niko Williams. Buru altxadu jaurtik eta sekulako geratu egin dio Otañok Niko Williamsi.
partida oso ona egiten ari da. Nico Williams gola baino ez du falta, alaren momentura arte ez du lortu golik egitea. Seinen indartsu sartu den orain, Antxon jaso, falta adierazi du epaiak lurrean minartuta Delgado, eta txartel horia ikusiko du Ahoizkoak. Lekuz kanpo zegoen Bilbao Atletikoko erdiko atzelaria hortxe duzue, oso indartsu joan da, baloia ukitu egin du alare gerora, Delgadoren txorkatia haino du, eta orain ematen du aldaketa egingo duela Joseba Etxeberriak, Imanolek utziko du berdegunea, Kortazar zela iratuko da, gerora Beñat Prado Saulkira, irudietan duzuen gazteak, debuta egingo du Bilbao Atletikekin. Hortxe, Zelai barrura Luis Bilbao gaztea. Bi debutari gaurko arrats honetan, Rinkonek debuta egin du hasieratik 77 minutu jokatu ditu, Luis Bilbaok 5 minutu izango ditu, eta luzapena egun polita gaurkoan. Lezaman, gauzak asko okertzen espaldin badira behintzat. 3 puntuak etxean geratuko dira, sentsazio oso onak erakutsiz gainera, eta bi gazte gehiagok ere gorako pausoa eman dute. Lezamako Harrobiak jokalari interesgarriak hasten jarraitzen duen erakusgarri. Arrats polita gaurkoan Lezaman, zelai honetan denboraldia agurtzeko modu bikaina. Inigo Bake baloia berreskuratu nahi zuen, Luis Bilbao presioan indartsu, gogotsu sartu da gaztea, hortxe duzue presioan. Ongi jokatu duela ere Tudelano, Pablo Roch, eskuinean Rudi dauka, bakarrik dako Rudi Kortazarren aurrean. Kortazar eta Rudi nor baino nor, Jon Cabo ere bueltatu da laguntzara. Korpoz jokatu nahi izan du Rudik, oso ongirten da ataka horretatik, errematea Gasamak indartsu sartu da eskerregaleko jokalaria. Hala ere bere burukada ezin izan du ongi bideratu. Sekulako gizon puskada, hortxe duzue. Rudiren keinu tekniko bikaina, gerora erdirak eta indartsu joan da Gasama. Hala ere ez du burukada ongi bideratzea lortu. Partidako azken minutotan ez du arriskurik hartu nahi. Anderriruk taldekideak bildu ditu, luze jokatuko du, buruz indartsu orain Meseger, Gasama eta Diarra nor baino nor, indartsu orain Bilbao Atletikoko Euskarria. Jon Cabo baloia berreskuratu nahian, alare ongi moldatu dira Tudelanoko Euskarriak, Pablo Roch. Eskerrera jokatu du Sitorekin, Iban Martinez dauka Sitok eskerrea, berarekin jokatu du Gasama. Aitor Paredes dauka Gasama, jokoz kanpoko posiziotik zetorren ezkerregaleko jokalaria. Banderatxoa igo du Marrasainak. Bilbao Atletiken aldeko baloia betza izango da. Ematen du luze jokatuko dela Aitor Paredesek, alas egin du, baloia Inigo Bakeren bila, Luis Bilbao. Ongi urtetu zaio Meseger, askar berreskuratu du baloia orain Tudelanok, Pablo Roch. Egin du Victorren aurrean, nekean abari da bi taldetako jokalariengan. Ongi orain oso adi Antxon jaso, baloia lekutara bidali du, alboko saia izango du eskerregaletik Tudelanok. Pablo Roch, barrutik jokatu du Iban Martinezkin. Hore, intentsitate handi sartu da partian, oso gogotsu. Indartsu gurutzatu du orain Victor San Bartolome. Tudelanok beste alboko sake bat izango du alde. Ongi defentsan aetan orain Nico Williams arrisko arrun zuen. Beste oin ere baloia Lezamako zerura. Ongi Kortazar, buruz Mesegerrek Otainorekin jokatu du. Jokoaren ekimena Tudelano izaten ari da partiako azken minutuetan, hala ere Bilbao Atletik ez da bat ere sufritzen ari, kontuz orain, ez baitu ondo neurtu. Anderriruk
indartsu eta oso ausart. Igorrekoa, arriskoa ongi urrundu du ukabilez. Ematen du erlaxatu egin direla zurigorriak azken minutoetan kontuz orain Luis Bilbao eta Otaño nor baino nor. Hanka asko altzadu orain Atesainak indartsu joan da Ignacio Otaño Tudelanoko Atezaina arriskoa urrundu egin du. Orain alboko sakea izango du etxeko taldeak. Eskuina galetik, 80garrena heltzeko 30 segundo eskaz geratzen zaizkigunean, zenbateko lusapena ematen duen Aragoiko epaileak Tudelanok erasoan jarraitzen duenean 3 minutu gehiago jokatuko dira lezaman, 83. minutura arte joango gara. Falta adierazi duenean epaileak zelai erdian, esan bezala 83. minutura arte joango gara. Partida honetan, eskerretik erasoan Tudelano hortxe. Faltaren errepikapena ikusten gaudenean. Pasea sakonean, Sitorentzat, keinu egin du Sitok Paredesen aurrean. Ongi bueltatu da defentsa lanetara. Nico Williams, kornerra izango du eskerraldetik, Nacho Martinen taldeak. Motzean jokatute Rudi, Pablo Roch. Sito dauka berarekin jokatu du, buru altxadu Sitok, erdiraketa. Kasabaren erremate zaiake arriskoa urruntzeko arasoekin Bilbao Atletik Kortazarrek piskaldo hartu du alare ongi irten da ataka horretatik Luis Bilbao. Keinu egin du Delgadoren aurrean, bikain Luis Bilbao sakonean pasea Diarrarentzat, toki irten da Otuño kontu hiru baten kontrakoa baita. Area barruan Diarra sartu da. Azter egiten duen Diarrak jaurtik eta egin du Diarrak, bere taldekidearen gorputzean jo du alare erasoan jarretzen du Jonkabok, keinuan ongi Jonkabo jaurtik eta beste nire aldatzea berarentzat beste gilditu bat. Otañok ez dute bat ere ondo erabaki aukera honetan. Bilbao Atletikeko gaztek 3 taldekide zeuden aurkari baten kontra ez dute bat ere ongi erabaki jaurtik eta egin du Diarrak. Jaurtik eta horrek bakeren gorputzean jo du eta kontuz orain erasoan jarraitzen baitu Tudelanok. Rudi ongi gurutzatu da Antxon jaso, bikain bueltatu da ere Paredes defentsa lanetara. Ematen du Bilbao Atletik azken minutu hauetan partidatik pixkat irten da daudela. Garaipena eskuan dute, eta ematen du intentsitateak bera egin duela talde zurigorrian. Ezin daitezke erlaxatu, Tudelanoren gol batek urduritasunak ekarriko bailizkio Joseba Etxeberriaren taldeari. Laguna buru altxadu kapitainak, pasea eskalderantz, badakarrik da Aitor Paredes, buruz urrundu arriskoa Pablo Roch. Pasea Gasamarentzat buruz, buru altxadu erdirak eta Gasamak. Badakarrik da Mikel Kortazar, abantaia guztia du ondarruarrak. Presioan Iban Martinez, ongi guratzuten da Kortazar. Lerroak apurtu nahian, eskerregaleko atzelaria. Diarra. Jokalari siguraturik Diarra, lare ongi irten da ataka horretatik. Jonkaborekin jokatu du eskuinean, Paredes dauka. Victor San Bartolome, Diarrarekin jokatu du. 20 segundo eskaz partida bukatzeko Jaun Andreok. Eskerrean Luis Bilbao debutaria. Zer egiten duen gazteak, Delgadoren bila doa, area barroan sartu da, erdiraketa. Ongi gurutzatu da Delgado. Alderatzen luzea Luis Bilbaorentzat. Barrutik jokatu du Williamsekin. Diarrarekin jokatu du. Pasea sakorean Jonkaborentzat. Beste gelditu hon bat egin du Otañok, alare jokaldia eten da zegoen, epaileak txistua jo berri duenean gogoratu dezagun. Nortzuk izan diren partidako golegiak, 12. minutuan Suarezek egin du utxeta batekoa penaltiz, gerora Serranok berdindu du partida 26. San Bartolomek 49. Egin du 2 batekoa, gerora Serranok gol ikusgarria egin du 53. partidako 3 batekoa esartzeko. Lezaman jokatzen den azken partida denboraldi honetan, guk dagoeneko ez daukagu gehiagorako denborarik. Jaun Andreok, gozatu asteburuaz.